gaur hemen elkartu gara berriz ere Israelgo estatuaren izaera genozida agerian uzteko. Izaera hori aste honetan berriz ere erakutsi digu era argian, baina izaera horrek edo bere izaera genozidak ez du pausarik izan orain arte. Gazan, Suetena bitartean ere bai, 100 gora hildako eragin ditu, hornidure mozketak, laguntza humanitarioaren etetea, eta Zisjordanen ere bai, hilabete hauetan desplazamendu ugari eragin ditu asentamentu askotan, eta eraikinak ere suntsitu ditu. Honen aurrean zer egin galderari erantzuteko ere elkartu gara hemen, eta zer egin galderari Palestinarik Elkartasuna plataformatik erantzuten dioguna da batetik Palestinar herriari eta erresistentziari elkartasun eta babes irmoa erakutsi behar dugula, eta bestetik Israelen desagerpenara bidean hori baita soluzio posible bakarra, Israelen desagerpenara bidean harreman oro eteteko presio egin behar dugula, eta baita Euskal Herrian ere Israel zutik mantentzen duten enpresa, instituzio eta alderdiak seinalatu behar ditugula.